Txinpelar dokumentazio jardunaldiak orain dela 4 urte abiatu genituen eta batez ere gaia da Euskal Herrian zehar dokumentazio mailan dauden gaiak ekartzea eta gogo eta bultzatzea. Eta aurten ekarri duguna da ondare ikusentzunezkoen ondareak daukan dokumentazio mailako gaiak tratatzeko helburua. Bideoa azken urteetan bihurtu da herrietako bilketak egiteko dokumenturik eta importanteena. Eta orduan jardunaldi hauetan nahi izan duguna da bideo bidez egiten diren ondare bilketa horien aspektu ezberdinak ekarri, abaniko baten modura, pixkat denak ikusteko moduan eta ikasteko. Aurtengo jardunaldiak daude zuzenduta batez ere herrietan bideograbazioak edo ondare bilketa egiten ari direnentzat. Eta egingo da maiatzaren 12an, goizeko 10:00-etatik ordu 2 arte egingo dira denak, hitzaldi guztiak. Bazkaltzeko aukera izango dugu, gero lasaiago hitz egiteko agertutako gaien inguruan. Eta Bilabonan izango da, Subijana etxean, berton. Da izena eman behar da maiatzaren 10 arte. Maiatzaren 10ean bukatuko dugu izenak jasotzea eta antolatuko dugu lekua eta dena.